Kaixo guztioi eta ongi etorri ikastaro honetara. Bide honetan lagun izango gaituzue Ane eta ni neu Mertxe. Orain Anek azalduko dizue ikastaroaren nondik norakoak zein diren, bai? Zein diren gure kezkak, segurazki asko partekatuko dituzue gurekin, nola lan egingo dugun, zer eskatzen dizuegun eta hoixe, hasiko gara. Bueno, nola landu literatura lehen hezkuntzako ikasleekin, hauxe galdera. Kezka asko sortzen zaizkigu gaia eman behar dugunean edo garatu behar dugunean. Gure zalantzak eta kezkak gugandik abiatzen dira, ezta? Gu normalean gure buruaz daukagun pertzepzioa da ez dakigula gauza handirik literaturaz, ez dugula asko irakurtzen, literatura. Eta arrazoia sinplea da, orain gaur egun kultura gero eta bide gehiagotatik etortzen zaigu eta hezkuntzara ere heldu dira bide berri horiek, modu berri horiek, eta ikasleak ere trebatu behar ditugu, eta orduan literaturak gero eta leku gutxiago hartzen du gurean. Gainera, literatura irakasteko moduak eta literaturaren funtzioa eskolan aldatu da urteekin. Non geratu dira lehengo literaturaren balio hezitzaile edo moralizante hori, edo garai bateko poesia errezitatze memoristiko horiek, gaur egun ez zaigu bururatzen horrela egitea gauzak, baina hori nola egin. Hor dago arazoa. Beste arazo bat, adibidez, lehen kultura asko eta asko etortzen zitzaigun gurasoengandik, eta gaur egun transmisio kate hori eten egin da. Eta eskolak bete behar du egin behar hori, baina nola berriro ere, ezta. Gainera, literaturak bi hanka ditu, bata ahozkoa eta bestea idatzia. Eta literatura idatzia askotxo sartzen da lehen hezkuntzan zeren irakurtzen gaitzeko edo pixkat zaletasuna sustatzea gustatzen zaigu edo beharra ikusten dugu, eta liburuetara jotzen dugu, ezta? Literaturatik datozen liburuak irakurtzera jotzen dugu. Baina, gero eta liburu konplejoagoak irakurri behar ditugu, eta gakoak eta testuak nola josita dagoen edo pixkat ulertu behar dugu, benetan sakonduko badugu, ezta? Eta hori nola irakasten da. Curriculumak ez du ezer handirik aipatzen, behintzat lehen hezkuntzan horretaz, ezta? Eta, berrasmatu egin behar dugu, lehendik daukagun ereduak, igual ez digu balio, ezta? Edo DBH-en edo batxilergoan ikasteko izan dugun modu horrekin, adibidez, autoreak, lanak, baliabide estilistikoak, eta azterketa semiotiko horiek lekua kendu diote irakurketari, eta literatura irakurtzeko gogoa hil egin dute. Beste arazo bat izaten da hori, zaletasuna eta gaitasuna bai, baina hori nola neurtzen da, nola ebaluatzen dugu, ezta? Helburu kezka horiek kontuan hartuta, helburu batzuk finkatu genituen, eta hauek dira ikastaro honetan edo pixkat jorratuko ditugun helburuak, ez? Alde batetik, kontzientzia hartu behar dugu zein den literatura daukan balioa, ez? Zertan lagundu diezagukeen pertsona bezala eta literatura gaitasuna izateak, ez? Gero beste alde batetik, irakurzaletasuna sustatze horretan eta liburuak aukeratzeko orduan, literatura irizpideak ezartzea
ikasleak dituen gustuez gain, errestasunaz gain, bai, eta atsegingarritasunaz gain, ezta? Beste alde batetik, ze estrategia sustatuko ditugun, irakurtzaletasun hori izan dadin pizgarri, gero eta modu autonomo eta kritikoagoan irakurle onak bihurtzeko, bai? Beste alde batetik, gu irakasle bezala, generoaren gakoak argi eduki behar ditugu, ez irakasteko, baina bai transmititzeko, ezta? Eta azkenik, esan nahia eraikitzeko laguntza edo nola eraikitzen den esan nahia, bakarka eta taldean, ez? Bai? Ahozkotasuna ez dugu ahaztuko, eta baliabideak eta tresnak eskainiko dizkizuegu lantzeko eta gelaratzeko, ezta? Eta idazmena ere, irakurmenari ere lotuta doa, eta balio digu gure gaitasun komunikatibo hori garatzeko, baina baita ere testu literarioak sakonago eta gogo handiagoz ulertzeko, ezta? Eta, literaturatik kultura eta ezagutza asko etortzen zaizkigu, orduan ikasiko dugu baliatzen, horretara iristen ere, literaturaren bidez. Zer eskatzen dizuegu? Alde batetik, gurekin eta zuen ikaskideekin dituzuen kezkak partekatzeko, gero beste alde batetik, probatu egin behar dituzue, guek eskainiko dizkizuegun tresnak eta ereduak eta hola, ez dute zertarako balio, ez baituzue probatzen, ebaluatzen eta zuen jardunera egokitzen. Eta beste alde batetik, material berriak sortzea ere interesgarria da, eta sortzeaz gain partekatzea zuen ikaskideekin, denon jardunaren aberatzetan, ez? Eta, gure amaitzeko edo gure lan egiteko modua azalduko dizuegu. Lehenengo eta behin, zuen esperientziatik abiatzen gara, esperientzia horrek hausnarketa batera eramango gaitu, ondo egiten dugunaz eta txarto egiten dugunaz, teoriaren laguntzaz, aurrera egin eta egiten dugunari zentzua emango diogu, eta gero gauza berriak probatu eta esperimentatu egingo ditugu, konzeptualizazio horretatik abiatuta. Ondoren, probatu ondoren, ebaluatu egingo da eta denon artean komentatu, ezta? Eta, hauxe da gure bidea eta hauxe da gure helburua. Espero dute denontzat bidea berazgarri eta atsegingarria izatea. Beraz, az gaitezen.